eta bakarrik detaile txikitxo bat da, ja gustura horretzen kongo gara. Hau ez du zertan nolan izan behar, beti montajeari entratatzeko era. Guk askotan aldatu egiten dugu entratatzeko erak, eta gaur honan jartzen dugu, bihar bestera batera, edo bakoitzaren arabera, gehien gustatzen zaizuen era. Hemen jartzen ari naizena tartar bat da. Abakantoa badakizue dekala gorputza eta gero pintxa batzuk, ezta? Gorputza hemetik eta pintxa. Pintxari falta zaio hemen eskumutu batzuk. Hori, ondo pikatu, eta gero sartzen diogu sagar berdea, Gran Smith. Sagarra dakalako asideta. Eta gero denan trabatzen dugu maionesa batekin. Punta hauek berai, lehenengo puntak sartu dezakegu, beti gordetzen ditugu tartarra egiteko. Gero ya, laminatu, i bost. Abakantoa egosteko, badakizue, inglesa gara, eta kalkulatzen dugu, ja, irikitan dagoela, abakantoa bizirik sartzen ditugu, eta irikitan azten danean, 10 minutu. Bale? Galderak euskaraz, Pinareta bat dugu egin dugu. Pinareta egiteko, piruleta, piper berdea, piper gorria pikilloskoa, azena horioa eta kalabazinaren azala. Kalabazinaren parte berdea. Olioa, gatza eta ospina sartu, eta bakotzari gainean jarriko dugu. Igual, azkena jarriko dugu, gero. Eberen dugu maionesa bat, modenazkoa. Horren hartu dugu maionesa, modena ospinarekin errebajatua. Eta gero, pizkat, gorputzasko badauka, egin dugu urarekin pizkat errebajatu gehiago, edo zainzuri urarekin baita. Bale? Eta hemen jarriko dizkiogu motaren batzuk. Pikillo karamelo bat egin dugu, karamelo rubio bat ipini dugu, pikillo piperrak bota, ospin pizkat, katza eta urarekin irikitan jarri, 5 minutu termomisera pasatu eta kolador pinotik. Eta geratzen da, agridute bezalako bat, edo izan dugu ketchup bezalako bat, baina tomatearen labarik piperraren. Eta hemen gero, aguan joko izan dezan, ekarri dugu izokin arrautza batzuk. Eta azkenean jarriko diogu binagreta pizka bat bakoitzari. Germinatu batzuk ere ondo gongo ziren bertan, baina gaur ez dira egokiak egon merkatuen, hasik ez ditugu euki, eta hobeto da txarra jarri orduko ezer deskartzea, bale? Baita eta esatea fabrikare jatetzeko platerak edo guk egindako platerak nire era platera egiteko ez dela platera asko hornitzea. Hau izango da hornidura gehien daukan platera. Beste guztiak, esaten diogu, 3 elementu egongo dira platera, ikusiko duzu gero. Elementu printzipala, guarnizioa eta saltza. 3 gauza platerean, eta egin dizake beste detaile txiki bat, baina beti zergaiti batekin, ez jarri por jarri. Platerak ez dira zertan izan behar, danak oso beteak. Eta nahi guztuko duzu, lehenengo platera,